Nola egin klimograma bat, kasu honetan Google Driven. Kaixo berriz, hementxe gaude, ea lortzen egun azkar batean nola egin daiteken ikastea. Bitu, sartzen bali magera Googleeko horri kalkuleetan, edo kalkulu horrietan, daukagu aukera berri bat egiteko, eta goikaldean izena aldatuz ja gordetzen ariko zaigu. Ondoren egin behar duguna da datuak sartzea, beti bezala. Kasu honetan, bi datu mota ditugu, alde batetik temperatura, gradu zentigraduetan, dakizuenez, eta ondorengoa prezipitazioa zenbat euri egiten du milimetrotan. Goikaldean, zutabe bakoitza, hilabete bat izango da, eta gero datuak sartu beharko ditugu bataz bestekoak edo kontuan izan da, bai? Urtarrilan izango dugu bataz bestea minus 6 gradu, bai? Minus 4,5 otsailean eta bar. Eta prezipitazioetan gauza bera. Datu hauek, liburuan, interneten, hainbat lekutan aurki ditzazkegu. Kontuan izan mesedez sartzerakoan temperaturak, bai, negatiboak izan ditezkela, prezipitazioak noski ez, eta sartzen dugunean, kasu honetan bezala, minus 3,5, minus 4,6, koma behar dela eta ez puntua. Bestela, akatsak edo emango izkigu gero kalkuluak edo kasu honetan grafika bat egin nahi baldin badu. Bueno, ez da inonez oso politia gelditzen, aldatzen dugu eskubiko botoiari emanda neurria edo, eta kolore pixkat ematen diogu bereizteko elementu bakoitza. Kasu honetan, normalean erabiltzen dena temperaturarentzat izaten da kolore gorria eta urdina prezipitazioentzat. Vale, hortxe dugu. Oain hor eskubiko ikono hortan edo insertar eta hor jartzen den grafiko horren bidez sartzen gera editor de grafikos. Tipos de grafikos hortan lehenengo aukeratzen dugu intervaloa. Nondik nora ditugun datuak. Aukeratzen dugu gure taula eta tipos de grafiko hortan berriz eskubiko eremu hortan, grafiko kombinatu hortan daukagu guri interesatzen zaiguna. Hemen importantea, cambiar filas, kolumnas ematea. Bai, bestela gaizki aterako zaigu. Hemen dago, ja, nahiko erdipurdizko grafiko bat. Horregatik, edizion avanzadari emango diogu, eskubiko ze horrekin, ikonotxe horrekin, eta hemen eskubiko personalizazio honei klikatzen diogu. Lehenik eta behin, izenburu aldatu dugu, eta erabilizakegu linea suavizadas. Gero ditugu ardatzak, ikusiko dugu hor sortu beharko dugula eskubikoa, eta ditugu seriak. Horrekin moldatzen gera. Serie horietan ditugu guk sartutako bi serie horiek, temperaturak eta prezipitazioak. Goazen lehenengoarekin. Temperaturak urdinez agertzen zaikigu. Guk gorriz nahi ditugu. Klikatzen dugu, gorriz ematen diogu, eta hortxe dugu nahi genuela. Gero, lerroak baino marrak nahi ditugu, kolumnak baino marrak nahi ditugu. Aldatzen diogu, tipoan, bai, zein da. Eta gero, finkatzen dugu horrela agertuko da, bai, ardatza ezkerrekoa dela. Jarri genitzake baloreak, kasuntan ez dugu egingo pixkat garbiagoa agertzeko. Goazen, serietara berriz, kasuntan prezipitazioa, kolore aldatzen diogu, eta marra agertzen da, guk kolumna nahi ditugu hortxe dugu. Oain, fijatu, ez dagoela eskubiko zeari lotuta, ez dago eskubiko ardatzari lotuta. Orduan, junberko dugu, jartzen duen eje edo ardatza lekura, eje derecho markatuko diogu eta gertuko zaigu ja eskubikoan. Ados, orain, fijatzen bali magera, horizontalean, -10 hori ez da oso egokia, bai? Bueno, aldatzen diogu eje barruan, adatz barruan, helengoa oso erraixa titulua, hilabete jarriko dugu, guazen ezkerrekoari eta balore batzuk emango izkigu. Kasu honetan ikusita zintzu diren taulan ditugun baloreak, lehenengoa finkatuko duguna, izango da, horra, agertzen da -20, baina gure kasuan ez dugu hori erabiliko, -10. Ados? Eta maksimoa ikusita prezipitazioen gehienekoa zein den jarriko dugu 40koa. Dakizuenez, ezkerreko ardatza bikoiztu egin behar dugu prezipitazio eskubiko hortan, eta beraz, -20a o -10 barkatu, -20 bilakatuko da, 40a 80. Vale. Vertibal derecho, edo eskubiko vertikalari ekiditen badiogu, prezipitazioak,
lehen astu egin zait ezkerrekoari izen ematea, egingo dugu beranduago, eta jarriko ditugu malore minimo eta maksimo. Minimoa lehen esan bezala -10 jarri balin badugu, bikoizten dugu, eta eskubikoa maksimoa hobeto esan da 40 jarri balin badugu, kasu honetan ere bikoiztu egingo dugu. Eta hortxe dugu 0-0 bai horizontalean eta 40-80 goikoan. Beti bikoiztua eskubikoa prezipitazioa. Berriz ere markatzen ditugu kuadrikulan marrak oinarrizkoenak 10 hortan, gehiegirez egoteko, eta bueltatzen gera lehen ahaztu egin zaidan titulua aldatzera. Hortxe dugu, azkar batean, grafikoa eginda, filmograma amaituta. Aktualizarri ematen balin badiogu, hortxe dugu, handitu daiteke, txikitu daiteke, kopiatu eta pegatu nahi dugun dokumentuan, edo esportatu PDF batera, edo halako zerbaitetan. Hortxe dugu. Mila esker, espero baliagarri izatea eta azkarregi ez aritu izan.